Iratin ibilbide zirkular bat egingo dugu oinez. Areta inguruak ezagutuko ditugu. Garralda, Aribe eta Aria herriak bisitatuko ditugu. Gaurko saioa Iratiko oianean zehar egingo dugu. GR-Ameka alde batera utzi eta naiz eta garai batean hemendikan pasa, gaur egun ez da hemendikan pasatzen. Beraz, Aezkoako informazio puntuan gaude Imanolekin, bertako langilea eta arduraduna. Imanol, egunon? Egunon. Zer moduz? Aitzongi. Bueno, pixketa azalduko diazu, hemengo pagadiak eta ze garrantzia duen? Bale, pixka bat azalduko dizut. Jakin Irati oiana, Europako bigarren pagadirik handiena dugula. Lehenengo pagadia Alemaniako oiana beltza izango zen, eta hau dugu bigarren handiena. Baditu sarrera ezberdinak, bai, Aezkoatik, Zaraitzutik, Zuberoatik eta Garazitik, baina gaurko honetan, hori, Aezkoatik etorri zarete, eta Arrazolan gaude, bai? Eta sarrera hontatik badira inbertze aukera ez ibiltzeko. Gauden tokitik, ordu eta erdiko bidexkak baditugu, 2 ordu eta erdikoak, maldatxoak direnak, lauagoak direnak. Bertza aukera bat ere izango zen kotxearekin gauden tokitik errepidea jarraituta uharkaraino joan, eta bai uharkan bidexkak lauagoak izaten dira, maldagabekoak, eta uharkari bira eman zaio, 10 kilometrotako paseo errex bat, edo alde eskuinean eta ezkerrean ere bertze mota bateko ibilbide. Motzagoak, suposatzen motzagoak izango direla. Hori da. Ados. Mantenimendu tasak eta badituzue? Bai, duela urte batzuk, hori, jarri zen mantenimendu tasa bat, gehien bat kotxearekin sartzen den jendearentzako. Oinez, bizikletan edo zaldiarekin etortzen dena, ez du ordaindu beharrik. Ados. Eta hori, mantenimendu tasa hori ordainduta, mapa atxo bat ematen diogu Iratiko ibilbide guztiekin. Arras ongi. Bertzeko zatxo bat, zein gomendatzen diazu gaur adibidez egiteko? Ze ibilbide? Gaur gehien egiten dena, eta gehien bat jende gehienak egiten duena da, uharkari bira ematea. Bai, ale batetik lauena denakoz, bai, maldagabea, eta ere aukera duzu ura ikusteko, eta igual Irati osoko pagadi altuenak Iratin uharkan egongo lirateke. Bagoataz gain, zuhaitz gehiago aurkitzen alditugu, zuhaitz mota gehiago? Bai, izeiak ere baditugu, baina gehiena izango zen pagoa bai. Bai, nik ulertua dut aintzin batean izei hauek erabiltzen zirela horrelako txalupen mastilak eta egiteko, ez? Nahiko famatuak izan ziren hemengo izeiak. Bai, hori da, itxasontzintzako mastilak, zuk diozun bezala, tortzen ziren Irati oianera, mozten zituzten, eta itxasontzintzako erabiltzen zituzten. Eta zein jende mota etortzen da, gaur egun ona? Bueno, hilabetearen arabera, baina gehien bat etortzen da hiriburu handietako jendea. Etortzen dira bai Bartzelona, Madrid, Valentzia, gero aurten nabaritu da aldaketa hori, Andaluziatik, zakit beroare... Berotik eskapo edo. Etorri izan dira, bai. Ederki. Eta gero urrian naparrak hurbiltzen dira gehiago. Urrian ja udazkenaren asuntoarekin, kolore aldaketa, bai, animatzen da jendea. Ederki, nik uste gaurkoan Los Paraisos izena duen herribide ingo dugula, mil esker informazio batikan. Gainera, Los Paraisosen aurkitzen dira okilak, bai, zuhaitzetan hori zulotxoak eta zizaretxoak jatzen dituzten okil famatu hauek, Dorsi Blankoa eta okil beltza, eta oso leku aproposa da, paseotxo bat emateko. Okilak ikusteko, ederki. Mila esker eta gu saioari hasiera ematen diogu. Posten naiz. Venga, erarte. Aio. Hementxe ematen diogu hasiera gure ibilaldiari, informazio panalean ikusten dugunez, izena Los Paraisos Erlanda, marka xuri eta berdeak segitu beharko ditugu, ikusten dugunez, biak paraleluan daudenean, bideak hemendik jarraitzen du, isa aurkitzen badugu okerreko bidea izango da, eskuinera
giratzeko marka hau izango dugu, ezkerrera bertzekoa, eta bertze norabide zutoinak ere aurki ditzakegu. Ibilbidea erresa da, 4,6 kilometroko luzera du, eta 110 metroko desnibel positiboa. Beraz, ordu terdin egin daitekeen ibilaldia. Aipatu ere, Irati natur babesgunea dela, eta horrelako debeku batzuk aurkituko ditugu bertan. Debekatua dago kanpatzea, askalde egiten soilik pizten alda sua, zakurrak beti ere loturik ganen dira, produktu naturalak errespetatu behar ditugu, hondakin guztiak zaborrontzietara bota, zaindu, basa fauna, hazienda, landareak eta ondareak, eta ez dago mendetzen laino itxua dagoenean ibilbideak egitea, galtzeko arriskuagatik. Kaixo, Areta ibaiaren sorlekura etorri gara, baina ibai txiki honen ekosistemei buruz hitz egin beharrean, gaurkoan Areta mendiek gordetzen duten aniztasun naturala aztertuko dugu. Areta mendiak Aurre Pirinioetan kokatuak daude, eta bi eskualde Mediterraneoan aurkitzen diren arren, bestelako klima baldintzak ere topatuko ditugu. Bertako lurzoru eta erliebe aldakorrek habitat desberdinak eratzeko aukera eman du, eta gainera, harkaitz, baso eta larre konbinaketek hegaztientzako paradisua bilakatu dute. Aberastasun guzti hau mantendu eta babestearren, kontserbazio berezirako eremua izendatu zen Natura 2000 sarean, baita hegazti babesgune berezia ere. Zaraitzu eta Urro ibaiek babesgunea mugatzen dute eki eta mendebaldetik, eta azalera guzti honetan Aretako mendiak ez ezik, Artxugako mendilerroa eta Zariketako mendiak ere sartzen dira.
Naturgune zabala da beraz, eta horregatik gaurkoan Areta mendietan barna ibiliko gara. Aezkoako ibarran gaude eta gaurko saioan Garralda, Aribe eta Ariako herriak ezagutuko ditugu. Garraldako herrian gaude. Garraldak gaur egun 184 biztanle ditu eta Nafar Pirinoko landa eremuan gaude. Berez, hemengo etxeak, hemengo baserriak, Pirinoan zehar gaudenez, beren teilatu maldatxoak dira, jakinta naiz eta gaur egun ez ditu egiten garai bateko elurteak, baina oraindik ere elurra handitz egiten du zonalde honetan.
lehen Imanolek errandigun bezala, Iratiko oianean okila aurki dezakegu eta hementxe garbi ikusten aldugu bere aztarnak, nola zulatu duen hilik dagoen zuhaitz hau. Mota askotako basoak daude Areta mendien magaletan. Hemen hazten diren zuhaitzen adibide pagoak, urkiak, pinu gorriak eta aritzak dira. Azkenekoen artean, aritzi jaundun ariztiek babesgunearen baso azaleraren portzentai handiena hartzen dute. Basoez gain, badira ere dibertsitate handiko larreak eta otabera eta ezkaiez betetako sastrakak ere. Gainera, Aezkoagaina eta Baigurako zonaldeetan interes handiko hainbat zoikaztegi daude, eta bertan, goroldio gorrixka bat eta zoikaztegiko urkidia dira aipagarri.
Arrigorriko behatokian gaude, eta hemendik ikusi ditzazkegu alde batetik bai Aristokiko Aristiak, baita Irati ibaia eta Neregibelean Aribeko herria daukagu. Aribeko herrian, ibai ondoan, bainuetxe famatu bat zegoen. Eta unet etortzen zen adibidez Hemingway San Ferminetan beren bestak eginta ondoren, onat etortzen zen hemengo bainuetxera alde batetik bai bainuak hartzera eta baita ere hemengo arrainak arrantzatzera. Oraintxe bertan, hemen daukagu Aribeko turismo bulegoa, berez orreo forma daukana, eta hemen dugu Rakelaren asa, arrasatekoa, eta nekazaria, baina orain berez turista, hementxe Ariben. Apurtxo bat, bai, hartu dute egun batzuk deskantzetako, eta usalan lekula saia da, honutz etorri gara. Eta orduan, zuek ezagutzen zinuten ja Aezkoako, Ibarra, Aribe eta lehenautik ezagutzen zinuten ja? Apur bat, hemendik erronkarin ibili gara, Txalazar hor bailaran bebai egon dagaz, baina hau, bueno, apurtxo bat ibili gara, baina asko ez, orduan etorri gara gehiago ezautzeko. Eta oraintxe bertan, Aribeko landetxe batean zaudete, ezta? Ez, kanpinean gaz. Kanpinean. Urrobiko kanpinean. Urrobiko kanpinean. Gu beti lurra ilotuta gaz. Bai ez, orduan. Lau hor martian sartziaz jat guztetan. Etzian bebai oituta gaz, kanpoan bizitzia eta bebai egoin kanpinera jugara. Bai, noskidea, aipatu behar da hemen, Nafarpirinoan landetxeak ez ezik, baita badaudela kanpinak eta badaude beste leku batzuk eta non gaba pastu eta oporrak pasatu, bai. Hori da, bai. Eta berez, zergatik hemen, zonalde honetan? Zer da hemen, zera kargarriak aurkitu dituzue edo hemen zonalde honetan, unat etortzeko? Hori da, esango txut. Ni hemen goana, Arrasatekoa Gipuzkoa. Orduan, aldatzen badote klima, paisaia eta hori dana, niri sartzen jat tristuria. Orduan, egondan hau oso gutxi hortiziak. Beru ez dut aguantetan, txarto eratzen da jendia, baina beste ohitura batzuk daz. Eta ni
tristetu itzen naz. Orduan beti geratzen naz Euskal Herri inguruan hobeto sentitzen nazelako. Zin maz, ni landare bat moruan naz, eta landaria bere lekuan gustora dau. Ja, hortik ataratzen badozu, hasten da sufriruten. Ni hemen gustora sentitzen naz, etzian moruan, eta horregatik. Eta gero baita, erakartzen dizue adibidez hemendi bilbideak, Iratiko oianak, olako lekuak ez da, olako aktibidadeak ez da? Aktibidadia asko daukogu. Ez gara hona etorri ibiltzera ero Santiagoko bidea itzera, satizak, ez gara olakuagu. Gu etortzen gara deskantzau, sentiru apurtzo bat lurra, paisajia, eta guztan jan margotzia. Indarrak hartzera. Bai. Ez galtzeko, hanbe bai hartzen du indarra, baina gunan, beste lana galditzen duzu, da apurtzo bat kargetako. Eta hori ematen dau ingurua, Lurra ematen dozku indarra apur bat, hori izan. Eta, suposatzen du, baita, zu bezala, baita Arrasatetik, baita Euskal Herri osotik eta baita jendea onat etortzen dela baita hori bilatzera, ezta? Pentsetan dut baietz. Urrobiko kanpinera jungara eta han topau dugu Arrasate erdi bat, bidian beste batzu, junde etorri eta Arrasatekoak olakoa gara, leku guztizetan gaz. Bai. Mi esker, Raquel. Zuei. Eskerrik asko. Irabiako urtegiko presan aurkitzen gara. Jakinda, orain dela urte batzuk garai batean basogintzak zuen garrantzia hemengo bailaretan, presa 1921 urtean eraiki zuten hidroelektrikarekin batera, zerrategiak eta argindarrez hornitzeko. Berriz ere, hemen gaude, Aezkoako informazio gunean Imanolekin, eta azken aldiz nahi dut pixka bat azaltze Imanol favorez, zein diran bisitatzen alditugun zonaldeak hemen Oianaren barnean. Bueno, hemen Aezkoako aldean, lehen aipatu bezala, Uharkako bidexkak, denak lauak ditugunak, orain Arrazolan gauden lekuan baditugu bertzebi pixkat maldatxoagoak eta gune karstikoak ikusi alditugunak. Gero baditugu ere, badugu Gorbeizetako Ormaola, 18. mendeko eraikuntzari garrantzitsuenetarikoa. Azpegiko Larreak, hemen gune megalitikoak ikusteko aukera ditugunak, eta Urkuluko mendia Euskal Herrian oso famatua duguna. Ederki, beira, atzo, Urkulun egon ginen. Bai? Bai, antxe ingeru tontorra. Mila esker, zoragarria da, gomendagarria, eguneko egun, eta bertzegun batean ikusiko gara. Mila esker, Imanol. Eta hemen ematen digu amaiera gaurko saioari.
Inguru hauetan baso ugaztun ugari bizi dira, eta askoren artean orkatzak, basurdeak eta saguzarrak aipatu daitezke, baina deigarrienak basakatuak eta musarrak izango dira. Hala ere, hegaztiak dira hemen protagonistak. Basoetan azoreak eta gabiraiak biziko dira, eta eremu irekietan mirotzuria eta landa txirla aurkitu daitezke. Baina beste harrapariekin batera, ugatze jasoko dute berezko interesa. Europako hegazti harrapari handianetariko bat da. Hego zabalerak 2,5 metro inguru neurtzen dituelarik, eta bereizgarritasunetako bat sabelaldeko lumak laranja kolorekoak dituela da. Sarraski jalea da, baina batez ere hezur handiez elikatzen da. Eta hauek jan aurretik arroketara bodako ditu apurtu daitezen. Azparren herrian bukatuko dugu gaur, Baigura mendira igotzeko abia puntuan. 1464 metrorekin inguruko mendien artean altuena dugu. Pirinioetako panoramika bikaina eskaintzeaz gain, bere magaletan Nafarroako sakaneko baso misto gutxienetariko bat topatuko dugu. Gu honekin bagoaz, hurrengora arte. Aribeko herriak 50 biztanle baino gutxiago ditu, eta bertan aurkitzen dugu zubi eder hau, Irati ibaia zeharkatzen duena, Erdi Aroko zubia.
Arian gaude, 50 biztanle baina gutxiago dituen herrian, eta hemen ikus ditzakegu alde batetik bai bertako etxe tradizionalak, eta baita beste eraikin mota batzuk, baita bertakoak direnak, orreoak. Hemen daukagu orreo bat, beti ere ezagutzen ditugu batez ere Asturiaseko orreoak, baina erran behar da, hemen Nafarroan badaudela orreoak ere, eta kasu honetan ez dira egurrezkoak, baizik eta baita harrizkoak ere, dira olako etxetxoak, teilatuak maldatsuak, kasu honetan baitu baita ere beren oinak edo pegoioak, harrizkoak, eta hauek batez ere ziren ogia, garia, baita gero 18. mendetik aintzin eta artoa eta gordetzeko lekua. Non eta arratoiak eta xaguak eta igotzeko aukerik ez emateko. Eta hementxe, Ariako herrian bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.